Gaurko bigarren elkarrizketan Txema Laso dugu hemen Uharteko Pelotazale Klubeko juntakoa eta aurten ospatzen ari den lehendabiziko aldiz emakumezkoen lauterdiko lehenengo txapelketari buruz arituko da. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Eskerrik asko. Zer moduz? Ondo. Oso pozik, hasi gara txapelketa berriarekin eta, jende atletikan nahiko arrakastatsua izaten ari da eta oso pozik. Pasaden astean hasi zen, ez? Bai, pasaden astean hasi zen, bai. 25ean eta abendura arte. Bai, abenduaren 8 arte izango da finala, bai. Eta esan duzu moduan, orduan, erantzun ona izaten ari du? Bai, guk ez genekien, nolako erantzuna eta bi jardunaldiak izan ditugu eta lehenengoan 4 aldiz jende gehiago ibili zen, 30, 40 izan berrean, 120, 140, asteazkenean eta ostiralean 100 eta piko, bai, nahiko posit, bai. Eta parte hartzaileen aldetik zenbat emakume doneska hartzen ari dute parte hartu? Ba, Hamaika zen, gonbidapenaz hasieran gure asmoa zen bakarrik 8rekin egitea, baina gero etorri zitzaigun beste bat Uhartera, orduan 9, konturatu ginen gureak gazteena zirela, eta bilatzen ari ginen beste, adinako 12-13 urtekoak aurkitzen genuen, eta aurkitu nituen 2, eta horrezagatik hasi gara Hamaikan eskatekin. Hasieran 8, pentsatu eta egon arren. Leku ezberdinetakoak, ez? Bai, 5 dira nafarrak, 2 eulatekoak, bata tuterakoa, eta 2 uharterrak, gure taldekoak, 4 gipuzkoak, bata Bidania, beste Azpeitia, Zestoa, eta laugarrena nire goratzen, nongoa den, eta Arabar bat, Gasteizko bat, eta beste bat Erriozar, Baños de Rio Atodiakoa, bai. Eta profilen aldetik, hoberenak? Hoberenak, bai. Hori ziurta dezakegu, hoberenak, kirolariak, eskupilotan ibiltzen direnak, oso ongi, eta bai, hoberenak, bai. Hori bilatzen ari zenuten, ez? Bai, nolabait ezberdintasun zer egin nahi genuen, baina ezberdinan. Oso txapelketa gutxi dago nesken artean eta daudenak, pelota gozoekin eta pelota gozoekin partido nire ustez aspergarriak izaten dira, oso luzeak eta beste grafia doka pelota mister Bintakorekin, mutia bezala, eta oso posit daude, bai, hartutako neskekin, bai. Eta parte hartzeko gonbidapenaren bidez funtzionatu izan du, edo nola izan da? Aurten bai, ez genekin ez zenbat ziren eta zen moduzko maila zegoen, eta hori. Orain deia jasotzen ari gara, ni badoka bat, ni badozka bi, ni badoka tal. Eta datorren urteari pentsatzen ari gara agian zabaltzea. Nola bait, gure asmoa denez, bizibilitatea, ematea, eskupilotan. Aritzen diren neskei, Hamaikarekin egin beharrean, 32rekin adibidez egiten badugu, asko sobeto. Lortzen badugu finanziaketa, baina asmoa da aukera bat ematea neskei. Orduan, aukera baldin badugu, egingo dugu. Aurtengoak 11 eta 17 urte bitartekoak dira, ez? Bai. Eta noski, gutxi direnez, kategoria bakar batean. Bai, nolabait parekatzeko, bururatu zaiguna da diferentziatu sakean. Gazteenak ateatzen dute 3tik 2 eta zaharrenak 3tik 3. Diferentzia baldin badago 2 urte, ematen diogu errestasuna pizka bat sakerekin. Nolabait partidok berdintzeko. 2 partido izan ditugu, lehenengo 18-10 eta bigarrena 18-12. Orduan, alde horretatik ikusita, nik uste dut, nahiko ongi komien artean egin dugula. Ze motatako pilotara jolazten da? Pelota mixta ditzen da, takorekin jolasteko. Adin horretan pelota gogorrekin ez da jolasten. Orduan, partidok oso politak izaten dira eta biziak. Eta esan bezala oso erantzun hona izaten ari da, ez? Ez bakarrik joaten den jendeagatik ikustera, baizik eta ere deiak eta dena jaso dituzu. Bai, gu montatu genuenean ez ginen ari pentsatzen zenbat jende etorriko zen. Gure asmoa zen neskei aukera ematea. Eta bakarrik nesken artean, eta honena egotea eta jendeak ikustea, adibidez, Uharteko frontoian finalak izaten direnean, mutien artean ari naiz. Ja, aurten 24. edizioa izango da, betetzen da frontoia. 80 piko persona, toperaino,
jendez josita. Guk nahi genuena da, bi finalista izatea eta haiek ikustea frontoi beteta, neska jolasten dutenen oso jende gutxi dago, normalean guraso besterik ez, baina eske hauek ez dira bakarrik neskak, hauek dira onenak, pilotariak, kirolariak, oso onak, eta haientzako oso polita izango da, eta guretzako ere bai. Guretzako ere bai, aukera matea eta, bueno, pizkanaka, a ber, noraino iristen diren. Nola sortu zen ideia, hau ospatzeko ideia? Bueno, datorren urtean ja, 25. ekitaldia dela eta pensatzen ari ginen, zerbait ezberdina, nola egin eta, bueno, ez dakit nork esan zuen, jo, eta zergatik ez dugu egiten txapelketa bat bakarrik emakumezkoen artean, jo, badaukagu bat, garai hartan bat genuen, orain bi, eta oso polita izango litzateke, aztertu genuen eta oso ondo iruditu ez zitzaigun eta hori dela antapatu genuen. Gainera, lehen esan dudanean deiak jasotzen ari dituzuela parte hartzeko, ez? Bai. Eta... Parte hartzeko, aurten jaz zail zamail izango da, itxita dagoelako, baina, bueno, auskalo, no? Bajaren bat balin badago, eskuko mina dela eta, edo ez dakiz zer, bueno, sartuko gainatik. Dena den, naiz eta teorian ezinezkoa izan, oso pozik gaude, zen ikusten dugu etorkizunari begira, arrobia ez dela faltatzen, eta jende guk uste genuen, baina neska gehiago ibiltzen direla. Eta esaten diegunean, baina pelota mistarekin jolazten, no? Ez kezkatu, gure neska jolazten ari dira, eta mutilekin, eta nahiko ongi portatzen dira, eta, bueno, hobeto. Dena den behar bat zegoela somatu zen duten, ez? Eta horregatik sortu duzue hau. Zein da emakumezkoen egoera pilotan? Pelotan, egoera da, gutxi daudela eta daudena gehienaz palaz ari dira. Claro, ez dago txapelketarik eta montatzen dutenean mutilekin, adibidez, orain Lizarran jolasten ari dira Lizarrako lauterdian. Gure neskak daude eta irekia da, ez dute bakarrik mutilentzako egiten. Zu aurkezten badituzu neskak onartzen dute, gureak jolastu dute, bata galdu, besta irabazi. Bale, irabaz dezakezu partidu bat, baina horrengoan bakizu galduko duzula edo agian irabazi, baina bakizu aukerak ez duzula finalara iristeko edo irabazteko. Zergatik, ez ona edo txarra edo erdikoa zarelako, baizik eta mutiak asko zindar gehiago dutelako. Hala zera. Lehen aipatu didazu niri, alkarrizketa hasi baino lehen, nabaritzen dela oso ezberdintasun handi bat, 14 urtetara ailegatzen denean nesken kopurua murrizten dela, ez? Bai, murrizten dela, ilusioa galtzen dute, ikusten dute lehen irabazten zuten partidoak edo lehen irabazten zieten mutilei orain ez dutela irabazten ari, eta bai. Garatzerakoan mutilek indar gehiago dutelako? Bai. Ez que, pena bat da, beste kiroletan, demagun futbolaz, eskibaloia, nahi duzun kirolak, neska jolasten dute neskekin eta mutilekin. Baina hemen ez. Orain artea itxaki izan da oso gutxi zirela. Ikusiko dugu, etorkizunari begira, horren beste gutxi ez badiren, aber Nafar Federazioak txapelketa bat egiten duen bakarri neskantzako, aber antolatzailek, Lizarrakoa eta beste batzuk antolatzen dute txapelketa bat paralelo, mutilentzako eta neskentzako, hau sartzen diren, gu oso pozik gaundeke, nahiz eta kompetentzia gehiago izan, gure helburua da batez ere bizibilitatea ematea eta aukera ematea neskei, gureari eta besteei. Orduan, oso pozik gaundeke besteak guante hartuko balute. Orain bitartean ere gizonezkoena ematen ari da, ez? Bai. Gizonezkoak txapelketa, aspaldiko txapelketa da, eta nahiko parte hartzaile onak ditugu, eta jendea interesatzen zaie, bai. Baina, orain arte, esan duzun guztiagatik erantzun oso ona izaten ari da. Oso ona. Guk espero genuen, baina askoz gehiago. Horrezegatik oso pozik gaude, jende gehiago etortzen bada frontoira, zuk ez duzu dirua irabazten, ze doain da, baina posten zara, interesa dagoela, eta ikusten duzunean jendea detzen zaituela, Ronkaletik, Oberenatik, ez dakit nondik, Gipuzkoatik baitare, Riojatik. Parte hartu nahi dugu, ezke gu, primeran. Aurten agian ezinezkoa izango da, baina torren urteari apuntatzen ari gara, eta bai.
Bueno, beste kolektiboen partartzea ere eta laguntza izan duzute, ez, hau antolatzeko? Bai, bueno, betikoa, El Panadero da, bueno, beti laguntzen diguna, eta eskartzen diogu pila bat, uharteko udalare bai, eta, bueno, gero kostatu zaigu, pila bat, besteak aurkitzea, eta Institutoa de Igualdad, Nafarroako Berdintasunaren Instituto dela eta, hor lan egiten duten emakumezkoak, benetan laguntza izugarri eman digute. Ez bakarrik dirua haiek eman digutelako, baita ere, Nafar Gobernuko Instituto Navarro de Deportes y Juventud eta beste erakunde batzuk mugitu dutelako. Oso hartu dute ia berea txapelketa baliz bezala eta kiriston laguntza, ez bakarrik ekonomikoki, oso pozik gaude haiekin. Orduan eskerrak ematea, ez? Eman diegu eta sarrerak emango diegu finalerako eta oso pozik gaude haiekin, oso, bai, eskerri beroenak haientzako bai. Eta, beno, egitarauaren aldetik, orain arte, prebioak jolastu dira? Bai, bi prebiak, asteazken honetan izango dugu azkena, eta ja gero hasiko dira laurdenak, semifinal eta finala. Neska bakite, irabaztekotan, noren aurka eta seguna, eta, bueno, nik uste dut, haiekin hitz egin dut, eta haiek oso pozik daude, eta, claro, nola ematen ari gara protagonismo, eta 27 mediotara bidaltzen diegu informazioa, eta, bueno, ikusten duten, bueno, sentitzen dira protagonistak. Sentido positibo batean, eta oso pozik, daude haiek eta gu. Eta lehenengo edizio hau ikusita orain arte, hurrengo batean ja pentsatzen edo nola ikusten duzu? Bai, pentsatzen ari gara, zen nola ikusten dugun eskapila bat daudela eta hori, eta kriston diferentzia dagoela, datorren urteari begira, oraingoz juntan ez da elkartu, orduan erabaki ezer. Bueno, agian goiz da, ez? Baina, bueno, nik asmoa daukat bi txapelketa bitea, bata neskatiekin, 11-14 urtekin, eta beste bat 15-18 urtekin, hori izan daiteke paralelo mutilekin edo ez, ikusiko dugu. Baina bai, nik uste dut zerbait egingo dugula, nik uste dut baietz. Jarrituko dugula eta jende gehiagorekin bai. Ondo joaten ari delako, bai. Bai. Eta gogoak daudelako. Gu gogoak izugarrizko daukagu, rekursos humano guztia daukagu, osea, juntako ordu pila zertzen ditugu, hor den antolatzeko. Rekurso financiero lortzen ditugu, hori da salbu zuen bakarra. Lortuko bageno, egin egon nuke. Eta asko zabalago, eta asko partidu gehiago, asko neska gehiagorekin, eta ber. Nolakoa izan da antolaketa? Bueno, antolaketa ez da asko kostatu oso jende gutxi delako, baina lehen kontatu dizudan, zailtasunak izan dugu dirua lortzerakoan. Eta dirurik gabe ezin da zer egin, dena kostatzen da, alkondarak kostatzen dira, kartela kostatzen da, pilotari dirua eman behar zaie, zen elitezko pilotaria direlako. Oberenak. Oberena direlako, eta ekartzeko ez dakin nondik, etortzen dira, gustatzen zaielako, baita ere, sentitu behar dira, mutia da zela, mutiei dirua ematen diogu, zergatik neskei. Bai. Hori da. Orduan, batzuk, ez ditu nagarra partidu joan den, esaten zuen, eske guk hori horren aurka gaude. Guk agian printzipioz ere bai. Baina printzipioz, baina nola mutilekin egiten dugu, neskarekin, ez, honena dira elitezkoak eta dirukiz, eman behar zai. Eta aurka zergatik? Bueno, beste kiroletan ez da goitura. Pilotan ez daki zergatik, baina ona baldin bazara eta ja juveneletik aurrera, txapelketa pribatuetan, demagun gurea, uarteko txapelketan edo beste txapelketan, diario asko edo ez dakiz zer, dirua ematen diete pelotari honenak etortxagatik. Zergatik ez dakit, baina aspaldiko gauza da. Nire semea da pilotari profesionala eta nik ikusi dut beti danik. Bai, eta zentzua dauka. Batzuekin egiten baldin bada, zergaitik besteekin, ez? Hori uste dut mundu guztiak onartzen dut. Bai. Instituto Navarro ere bai, hori... Bai, ez nintzen joaten hortik, baina bai. Eta, bueno, Tokialai aretoan izango dira, ez? Bai, denak uarteko frontoian, Tokialai, hor plazan bertan, udaletxearen ondoan, Elizaren ondoan, bai. Eta, bueno, nik uste dut frontoi paregarria dela, pelotas jolasteko, eta bai. Eta hurrengoa noiz izango da? Hurrengo partida? Asteazken honetan.
aste azken honetan, daukagu Lara Ruiz, Eulatekoa, eta Arrate Bergara Tuterakoa, begira, biak dira nafarrak. Nintzen konturatu Montetxerakoak, baina bai, biak dira nafarrak. Bueno, eta semifinala, finala... Bai, oso partido politak ditugu, eta, bueno, a ber jendeak erantzuten den. Guzi hor gaude, zen mutilekin ja betetzen genuen hori, pues aurten ez daki zer gerta daiteke finalean, baina bai, jende eskozita egongo dela, ziur. Joateko intentzioa duenak non ikus dezake hori, zein izango den, bueno, datak eta... Bueno, pues bidaltzen diegu medioi, adibidez zuei, Salva Telebistaren bitartez, ETV-ren bitartez, Euskadi Irratia bitartez, Dia de la Barra, Dia de la Noticia, Onda Cero, ganaz medio pila. Eta gero badaude espezialistak, pilotarekin askoz ikusten dutena, manista.com eta 21 iguales. Osea, Vale, mundu guztia bagi. Primeran, ea orain arte joaten jarraitzen duen, hain ondo ez? Eta sortan handia, animo. Eskerrik asko gonbidatxagatik eta, bueno, nolabait, bueno, pues jendea, bueno, pues gehiago jakitagatik. Eskerrik asko. Vale, zuiri.